tutorial honetan, Google Driveko arakatu funtzioa ikasiko dugu. Arakatu funtzioak Google Driveko dokumentu batean gaudenean, informazio gehigarria lortzen lagunduko digu. Adibidez, hitz egiten ari garen gaiari buruzko bilaketak egin ahal izango ditugu, dokumentutik bertatik irten gabe, edo irudiak modu azkarrean txertatu ahal izango ditugu. Gainera, dokumentu batetik informazio bat ateratzen badugu, informazioaren aipamena, estilo ezberdinen arabera, apa eta bat, egiten lagunduko digu, edo berak egingo digu, hobeto esan da. Oso erraza da, eta honena izango da, adibide batzuk ikustea. Demagun Google Docsen Maria Montessoriri buruz idazten hasten ezela. Adibide honetarako Wikipediatik hartu dut testua. Baina ikusteko baliagarria gertaliteke. Beraz, aipatzen ditut hemen beste pertsona batzuk, eta abar. Arakaturi eman da, bilaketa erlazionatuak edo aterako zaizkit. Zan beharra dago, ingelesez egiten balin badut edo gaztelaniaz bilaketa edo artikulua hizkuntza horietan balin badago, askoz ere bilaketa aberatsagoa aterako dela. Baita irudiak eta ikerketa lan erlazionatuak. Dena den, funtzioa ikasteko nahikoa da adibide honekin. Beraz, nahiko bagenu bilaketa bertan egin, eramango liguke, sareko bilaketetara, irudietara, edo Google Drivean ditugun erlazionatutako beste dokumentuetara. Hasteko, irudi bat hautatuko dugu, hauxe bea, eta plus ikurraren gainean klik eginez, testuan txertatuko dugu. Informazio gehiago eta aipamena egiteko klik egingo dugu irudiaren gainean eta ikusiko dugu Wikipediatik edo Wikimediatik ateratakoa dela. Beraz, beti aipamenak egiteko eta jatorrizko iturrira jo dezakegu. Irudia molda dezakegu, noski, eta nahi izanez gero, doitu testuan, markinak zaindu, eta Baliagarria gertatuko zaigu baita aipamenak modu erosoan egiteko. Demagun sarean bila gabitzala, hau interesatzen zaigula, eta bertatik, hauxe, pasarte hau. Kopiatuko genuke, eta itxatzi gure dokumentua. Aipamena egiteko, hementxe, egingo genuke, zenbakia ipintzen du, eta beran, azpiko aldean erreferentzia osoa guk hautatutako estiloan. Aipuaren formatuari dagokionez, hementxe ditugu aukera ezberdinak. Google Driveen ere ia beste dokumenturik badugun kontsulta dezakegu nahi izan ezkero. Beraz, hauxe izango litzateke arakatu funtzioa Google Docsen, alde batetik emango lizkiguke beak proposamen batzuk, eta beste batetik bilatzeko dokumentuan bertan bilatzeko aukera izango dugu. Bilaketa horien aipamena ere egitekoa. Gauza bera egin dezakegu Google Slides edo Google aurkezpen batean. Ipintzen balin badugu nahi dugun hasiera, arakaturi emanez, emango dizkigu diseinu ezberdin batzuk, hautatu dezakegu nahi duguna, hauxe bera, eta horretaz gain, lehen ikusi dugun bezala, bilaketa egin ahal izango dugu. Hementxe, bilaketari emanez ikusiko dugu sarean dagoen informazioa, emaitza guztiak ere ikusi ahal izango ditugu, irudiak txertatzeko lehen egin dugun bezala, eta Drivean ditugun beste hainbat dokumentu honekin gure bilaketarekin erlazionatutakoak ikusi ahal izango ditugu. Bi adibide ikusi ditugu, Google Docs eta Google Slides, baina Google horrian ere Excelen parekoan ere funtzionatzen du. Zan ere, arakatu aukera zabaltzen balin badugu, hainbat formula eta proposatuko dizkigu gure lana errazteko. Bideo tutorial honetan arakatu funtzioa ikasi dugu.
Google Drive nola aktiba dezakegu eta aukera ezberdinak ikusi ditugu, adibide ezberdinak bai Google Docsen eta bai Google Slides edo Google aurkezpenetan. Hauxe izan da guztia, espero dugu baliagarria izatea. Hurrengora arte.